Egunon ikusentzule, Algortako Fadurako futbol zelaiontatik Atletiken aurre denboraldia hastear da 2019-2020 sasoi hontako lehen partida izango dugu gaurkoan, lagunarteko partida Atletik eta Arenas Getxoren artean. Hortxe ikusten dugu Fadurako zelaian dugun giro paregabea, Atletikek jolastuko duen partida honetan. Zale ugari gerturatu dira, irudian bertan ikusten ditugu, zelaiaren alde guztietan badaudela Atletikeko eta Arenaseko zale guzti horiek eta jokalariak zelairatzen ari dira momentu hontan bertan. Zalegoaren txalo zaparra da horren artean eta birpasa ditzagun dagoeneko bai Atletikek eta bai Arenasek aterako dituzten 11 jokalariak. Talde zurigorriari dagokionean, Iagorreri egongo da ATP-an, defentsa De Marcosek, Jeraik, San Josek eta Jurik osatuko dute. Erdialdean izango dira Besga eta Unai López, apurtxo bat aurrera xeago, Gaizka Larrazabal, Iker Muniain eta Inigo Córdoba, eta aurrean Aritz Aduriz. Arenas taldearen 11koari dagokionean, ATP-an aurkituko dugu Pablo Fiz, defentsa Erik Polanco, Aranda, Frau eta Borg, erdialdean Matador, Leonard, Parra eta Diego, eta aurrelari gisa Aitor Ramos eta Etxaniz. Genioen bezalaxe, hauxe da lehen partida, Atletikek denbora honetan, aurre denbora honetan jokatuko duena, bigarren B mailan dagoen Arenasen aurka, eta aipatu behar, zapore bereziko partida dela hoxe, izan ere, Arenas Getxok irabaziriko kopako finalaren mendeurrena ospatzen da partidu honen bitartez, 5 eta 2 hartu zuen mendean bere garaian, Bartzelona eta hauxe da Arenasek bere ibilbidean, bere historian izan duen, bere ganatu duen, lehen eta azken titulua. Atletiken ordezkaritza nabarmena, bertan ikusten dugu Jose Angel Iribar, Atletiken mundu enbaixadore esango dukenik, Atletiken atezain ohi den figura horixe, hastapeneko protokolo ekimen horietan. Eta bagenioen, hau da lehen partida, Atletikek aurre denboradan jokatuko duena, ondoren beste hainbat partida etorriko dira, Alemaniako Steitzorren barnean, lehenik eta behin, Paderborn 0-7 aurka jokatuko baitu, Uztailako 27an, Uztailako 28an, Borussia Mönchengladbachen aurka ere jokatuko du, ondoren Numantzia, West Ham eta Racing izango dira, Gaizka Garitanoren taldeak aurre denbora honetan izango dituen aurkariak. Eta den artean lehena, Arenas Getxo, bigarren B mailako taldea, iazko denboradan, bere permanentzia osta lortu zuena, 15. tokian bukatu zuen. Eta uda honi, uda partida hauei hasiera emateko aurkari egoki izan daiteke talde bilbotarrarentzat. La Copa del Rey ganada por Arenas en 1919 al Fútbol Club Barcelona y otra camiseta también con ese número del centenario de esa Copa ganada en mayo. Hortxe ikusten dugu Jose Angel Iribar, kamiseta horri eusten Arenas Getxok irabaziriko Kopa horren mendeurrena aragitzen duen, erakusten duen kamiseta hori. En memoria al que fuera jugador y entrenador del Atlético Daniel Rey y que jugara en sus inicios en esta Eta aipatu behar baita ere, minutu bateko isilunea izango dugula partida hasi aurretik, hain zuzen ere, Uztailak 3, Koldo Agirrek, zendu egin baitzen Atletiken jokalari eta entrenatzaile historikoa.
Txaloak beraz, Koldo Agirreren memoriari ustailak 3 zendu zen, Atletiken jokalari eta entrenatzaile izandakoa, 10 urte baino gehiagoz jokalari eta entrenatzaile, garai, bereziki gogoan garrian, 76 eta 79 bitartean, eta bertan, sasoi horretan kokatu beharko genuke, Atletikek Europan jokaturiko finalura, 77an, Juventusen aurka galduriko UEFA-ko final ura. Partida hastear dugu dagoeneko, hor txaritza duriz, bertan daukagu Atletiken aurre denbora jadanik martxan, Gaizka Garitanoren taldeak jokatzen duen lehen baloia. Juri Bertxitzek eskerregaletik jaso, bertan da Mikel Bezga, Inigo Kordobarekin, bat bikoa, ezin baloia bereganatu. Mikel Bezga gogoratu dezagun, uda honetan dauden aurpegi berrienetako bat dugula, berri kakotzen artean beti ere, Arrobitik helduriko jokalaria baita, 2 aldiz egonda utzita Sportingen eta iaz Leganesen lan txukuna egin zuen, Arabarrak talde pepineroan, eta horregatik, aurten tokia izan dezake Gaizka Garitaroen eskemetan. Hortxe dugu, Mikel San Jose, Jerairekin jokatuta, Jerai ere gaurkotasun jokalaria dela aipatu beharko genuke, izan ere, aste honetan bertan, bere kontratua luzatu du, kontratu luzea, 2026 bitartean, 70 milioiko etete klausula tarteko, eta horrek, Atletikeko atzealdean eta Atletikeko planteamenduan indarra eta pixua emango dio, ezbairik gabe, jokalari bizkaitarrari. Bien bitartean, Oskar de Marcosek ezin aurrera egin, Kontrerasoa burutu nahian Arenasko taldea, eta berriro ere atzekaldetik hasi beharko dute, zurigorriek diogu, naiz eta gaurkoan elastiko berdez ikusten ditugun talde bizkaitarreko kideak. Juri Bertxitxe, aurrera egin nahian, falta argia egin dio Matador erdilariak, eta hortik aterako du Bertxitxe berak. Baloi luzea jokatzearen keinu egin badu ere, azkenik aurrera pase laburren bitartez egin du talde zurigorriak, Unai Lopezek kontrolatu, bira eman, De Marcosentzako atzera, eta San Joseko berriro ere, lerroen artean, ederki, Unai Lopez, 2 jokalari atzean utzi ditu, Aritza Durizek atzera, Gaizka Larrazabalek berriro ere pasea bilatzen zuen Unai Lopezentzat, ezin kontrola gauzatu, eta berriro ere, Mikel San Joseren domeinuetara iritsi da baloia. Baloia atzera, baloiaren bila atzera egin behar izan du Mikel Bezgak, pase luzea da, ez dago jokoskanporik, nolako kontrola, jokoskanpo azkenean bai egonda, baina nolako kontrola, Gaizka Larrazabalek gauzatu duena, Gaizka Larrazabal baita ere, iazko plantillarekiko nobedade, Arrobitik datorkigun jokalaria, Aitor Larrazabal, Atletikeko jokalari historikoaren semea eta itxaropen asko, Lezamako arribitxietako bat baitugu, Gaizka Larrazabal, bere eskuinagal hortatik, 9 gol erdietsi zituen, iaz Bilbao Atletiken, eta aurten badiogu, ematen duenaren arabera, Gaizka Garitanoren esanetara egongo da, lehen talde horretan. De Marcosek atzera, bertan da Mikel Bezgak baloia zapaldu eta jokoaren norabide aldatu, Juri Bertxitzek bularrarekin baloia jaitsi, eta jokoa ireki, Unai Kordoba. Egalean aurrea egiteko nahia zeukan, ez du lortu, baina donola Juri Bertxitzek azkenik berriro berreskuratu egin du, ez du ikusi, asmoa oso nazen Juri Bertxitzerena, baina Inigo Kordobak ez dio asmoa irakurri, tartean bizkarrez egoelako. Eta baloia Pablo Cid atezainaren eskuetara iritsi da. Arenaz, badik esango nuke hause dela, lehen eraso saiakera atzetik hasirikoa, baloi luze bitartez egin duena, Etxandiz baloiaren bila, baloia bere ganatu, bertan da Diegok, baloi hori erdiratu nahi zuen, edo nolabait
atera hurbildu eta kornerra lortu du, hauxe izango da partidak eman digun lehen kornerra Arenas Getxoren alde izango dena. Arenas Getxo talde oso berritua, bigarren B mailako erronka honi aurre egiteko, iaz badiogu asko sufrituta lortu zuela permanentzia hura, eta urtengoan ere esperantzaz ekingo diote Getxostarrek. Erdiraketa ez da txarra, naiz eta Mikel Bezgak ederki urrundu duen, ez du baloia kontrolatzeko aukerarik izan Gaizka Larrazabalek, ez du aipatu zeintzuk diren Atletiken aulkian dauden gizonak. Bertan dira Jokin Eskieta, Odei Oleaga, Atesainak, Kapa, Bibian, Peru, Valentziaga, Dani Garcia, Sanzet, Ibai, Raúl García, Iñigo Vicente, eta Iñaki Williams ekin batera baita ere, Andoni López daukagu. Eta ziur gara, denentzako edo gehienentzako tartea bentsat, bigarren zatiaren bidean aurkituko dugula. Iagor Erinen, baloi luzea bien bitartean. Aritza Durizek, baloia irabazi, zenbat aldiz ikusiote dugun. Jokalari Gipuzkoarra mugimendu hori egiten, baloi luze hori jaisten. Sasoi betean, 37 urterekin eta oraindik ere sasoi betean. Aritza Duriz, denbora da berriari aurre egiteko. Jeraik bien bitartean, kontrola gauzatzeko arazoa, baina baloia jokatua zatera du. Juri Bertxitxek, Mikel Bezgarekin jokatu, baloia luze joan zaio, baina ederki bereganatu du. Unai López eskaintza zitzaion, bat bikoa Aritza Duriz eta Unai Lópezen artean. Arenas Getxok baloia berreskuratu. Matadorrek jokoa ireki nahi, buelte eman, ederki egin du mugimendua. Jeraik edo nola asmoa irakurri eta irabazi egin du. Hortxe da Aritza Duriz, berriro baloi irabazita eta atzekaldetik berriro ere jokoa ere ekin nahiko dute. Gaizka Garitanoren mutilek, ederki ikusi du Iker Muniainen posizioa, Jeraik ez dute elkar ondo ulertu Aritza Durizek eta Gaizka Larrazabalek eta Arenasen defentsak baloia bereganatu egin du. Baloi luzea, Aitor Ramosek bilatzen zuena, Aitor Ramos gogorre dezagun, talde zurigorriaren ezagun zaharra dugula. Arenas Getxoren kapitaina eta Atletiken lehen mailan ere debuta gauzatu zuena, Joaquin Caparrosen eskutik. Iker Muniainek ederki jokoa ireki, bertan da Óscar de Marcos. Óscar de Marcosek atzera berriro ere Mikel Bezgak burua altxatu eta Juri Bertxitxeren igoera bilatu nahi izan du. Juri Bertxitxek Unai Lópezekin, sarrera gogorra jaso badu ere, ez dago faltarik. Iker Muniainek buelte eman nahi. Eta Kemenez kenduna izan dio baloia Frau, Arenas Getxoren beste fitxaketetako batek. Balear Irletatik etorririko jokalaria. Juri Bertxitxek berriro Unai Lópezekin, baloi luzea Iker Muniainek, espazioa bereganatu nahian. Kordoba eskaintzen zaio, nahiago erdiraketa gauzatu, lastima! Penalti puntu inguruan, Aritza Durizek errematea gauzatu nahi baitzuen. Iker Muniainek, korpos, Juri Bertxitxeren igoera, Juri Bertxitxeren erdiraketa, eta hauxe da Atletikek izango duen lehen kornerra. Iker Muniainen elektrizitatea hortxe eskerregal hortatik, Juri Bertxitxeren igoera eta erdiraketak itxura txarrik ez bazaukan ere, Arenasen defentsak kornerrera bota du. Unai López izango da Atletiken lehen kornerra bateratzearen arduraduna. Erdiraketa, area txikiaren bihotzera arazorik ez? Fidat esainarentzat. Ez dauka presa bien bitartean Arenasik, 9. minutua betetzear den honetan. Hortxe Mikel Bezgak beste baloi bat berreskuratu, hortxe da Gaizka Larrazabalen erdiraketa. Defentsaren eta Atesainaren artean ez dut elkarongi ulertu, baina edo nola azkenik Arenasen defentsak baloi alboko sakera, berriro ere Atletiken jabetza izango da.
partidaren gidoia, bueno, espero zitekeena, akaso, lehen eta bigarren B-mailako taldeen arteko neurketa dela kontutan hartuta. Baloia atletikentzat, gidoia, erritmoa, jostearen ardura bilbotarrek izango dute, eta Arenasek, bueno, nahiko ekiko du baloia urruntzen, eta dituen aukera horiek bereganatu nahi horretan. Unai Lopezen falta dirazi du, nik esango duke baloia ikutu duela, baina edonola oso gertu zegoen epailea. Eta falta beraz, Arenasen aldekoa. Gogora dezagun, bihar bertan Atletikek Alemaniako stage hori hasiko duela, Marenfielden gauzatuko duela, Alemaniako ipar-mendebaldean. Astebeteko kontzentrazioa izango da, eta kontzentrazio ontara batuko dira gaur hemen ez dauden bi jokalari. Unai Simon eta Unai Núñez, Espainiako 21 urte azpiko selekzio horrekin Eurokopako txapeldun bilakatu berri dira, eta horregatik taldearekin batera ez dira hasi oraindik ere, bihar arterako baimena baitaukate, eta diogun bezala bihar batuko dira Alemaniako stage hortara. Decíamos que tanto Unai Simón como Unai Núñez, recientemente proclamados campeones de Europa en esa selección sub-21, se incorporarán mañana a ese stage que comenzará el Athletic en Alemania, en Marenfield, en Renania, en el norte de Westfalia. Incluirá estos dos partidos contra el Paderborn 07, recién ascendido a la Bundesliga, la Liga Alemana, y ante el Borussia Mönchengladbach. Será el próximo fin de semana, el 27 y 28 de julio. Mencionar, como decíamos, que los dos flamantes campeones de Europa sub-21 se incorporarán a este stage de pretemporada una vez este mañana comience. Mencionar a su vez otro apunte de interés para los aficionados, ya que el lunes comenzará ese periodo para darse de alta con ese bono Gastea para los más jóvenes de 28 años. Como decimos, el aficionado joven es tremendamente importante para un club del arraigo social que tiene el Athletic. Como decimos, el lunes comenzará ese periodo para darse de alta. Genioen bezalaxe, astelenean, 28 urte beherakoentzat, Gastea bonoa eskuratzeko epea hasiko da. Beraz, hartzazue oharra. Bien bitartean, Mikel San José, De Marcosekin jokatuta. De Marcos, 10 urte bete berri ditu, 10 bat. Lehen talde honetan, 2009an Alabesetik iritsi zenetik. Bueno, zenbat arratzaldeon eskaini dituen, bien bitartean Iker Muniain lurrean min hartuta, Kontrerasoa bien bitartean Arenas Getxok, eskuinega lordatik. Hortxe da Leonar. Bertxitxe atzean utzi nahian, eskua eskatzen zuen hortxe talde bizkaitarrak, Arenaseko taldeak, adi, Jeraik lurrera bota behar izan baitu. Bueno, lehen aukera, esango duke hause izan duela Arenas Getxok. Aukera nahazpilatua izan bada ere, edonola penalti puntu inguru horretara arriskuarekin iritsi dira, bien bitartean, Bertxitxeren, Juriren eskua eskatzen zuen Leonar. Jokalariak, epaiak edonola, ez du alakorik ikusi, ez du alakorik irakurri. Eta kontu, bigarren kornerra izango dause, Arenasko taldearentzat. Iago Herrerinek, zalantzekin bada ere, baloia bereganatu eta baloi luzea jarri du Iker Muniainen
korrikaldiarentzat. Baloia bereganatuko du, bi jokalaria gainean zituen, ezin azkenik baloiarekin egin eta falta adierazi dio epaileak. Iker Muniain nafarrari, oso zaila zen, baina ez nolako arriskua Iago Herrerinen baloi luze hori. Iker Muniainek baloia bereganatzea lortu du hasiera batean, baina bi jokalari gainean zituela, ezin arriskurik egin. Adi, Aritza Durizek baloia irabazi baitzezakeen, tupust egin du atezainarekin. Eta, bueno, Aritza Duriz azeriak beti ere bere goitizenaren arrazoiak erakusten. Beti harrapa dezakeenaren baloi guztiak bilatuz. Nola edo ala. Baloia urrunduz lehenik eta bain Arenaz, eta ondoren gerta zitekeenaren aurrean, hortxe ikusten dugu bien bitartean, Aritza Durizek bilatzen zuen baloi hori, oso gutxi falta izan zaio. Donostiarrari baloi hori harrapatzeko eta harrapatu ezean, bueno, esan berrik ere ez dago. Arrisku jokaldi eztabaidezina zela. 15 minutu bete dira, ordu laurdena eta oraindik ere markagailua ireki gabe. Bai, talde zurigorriari dagokionean eta baita Arenaz Getxori dagokionean ere. Bueno, erritmoa gutxinaka hartzen hasteko partidak izaten dira hauek. Beti ere badiogu. Emaitza ez dela garrantzitsuena lagun arteko partida hauetan, baina, bueno, lehiatzaile paregabeak dira, talde zurigorriko kideak, eta partida guztiak irabazi beharra dago. Hori baita kirolaren legea. Unai Lopezek arazoak bien bitartean baloia bereganatzeko Aitor Ramosen aurrean. Eta faltarekin gelditu behar izan du zurigorrioia. Bagenioen, Joaquin Caparrosekin debuta gauzatu zuen jokalaria dela Aitor Ramos, eta ondoren, bueno, bigarren mailan, bigarren B mailan, bere izena egin duena, futbol bizkaitarraren, bueno, izena barmen bilakatzeraino. Bien bitartean, Inigo Córdoba, metroak ditu aurretik. Inigo Córdoba, karean, barnekaldia gauzatuko du. Erdirak eta ez dakinik aukerarik egokian azen hori. Jokalari asko pilatzen ziren hortik, 4 jokalari erasoan zituen Atletikek, baina Arenaseko defentsere bazegoen. Eta aukera polita, Inigo Córdobak izan duen hori, naiz eta eser-esean geratu den. Bien bitartean, aurrera, Erik Polankoren erdiraketa, Unai Lopezen inguruetara iritsi da. Baloi luzea, Gaizka Larrazabalen korrikaldirako. Gaizka Larrazabalek baloia bereganatuko du, Inigo Córdoba errematerako eskaintzen zaio. Baita Aritza Duriz ere, Aritza Durizen errematea, lastima, eta balio gabetutako gola dugu. Bueno, jokaldi polita izan da, Gaizka Larrazabalek ederki ikusi du Aritza Duriz basetorrela, eta lehenengo erremateak Arenasen defentsako hankan eman du izterraldean, eta aldaratzea berriro ere Durizi etorri zaio, bertan ikusiko dugu nola errematea klenik eta bain Aritza Durizen. Nik esango nuke eskua izan dela, eskuarekin ukitu duela Aritza Durizek eta horregatik balio gabetu duela ondoren, bestalde, erremate paregabez, lorturiko gol horixe. Bueno, arrisku jokaldi bezala, zenbatuko dugu, behinik behin. Aritza Duriz eta Gaizka Larrazabalen artean lorturiko jokaldi horixe. Eta bueno, Aritza Durizeko horretik ere bere golerako usaimen fin hori aktibo daukanaren seinale. Markagailura igo esten gol horixe. Óscar de Marcos. Bagenioen, 10 urte bete dituela Óscar de Marcosek lehen taldean, eta ipadezagun baita ere, Atletiken eta Arenasen arteko neurketen azken aurrekaria, hain zuzen ere, duela 10 urte gauzatu zela, 2009ko uda hartan, eta hain zuzen ere, bien bitartean, Iker Muniainek Gaizka Larrazabalekin, azkenik Arenasek baloia urrundu, bagenioen, azken aurrekaria 2009ko udan gauzatu zela, beste lagun arteko partida bat izan zela, 3-3 gailendu zela
garai hartan Joaquin Caparrosek zuzentzen zuen taldeak, eta hain zuzen ere Oskar de Marcosek gol erdietsi zuela, bere lehen gola izan zen Atletikeko elastikoarekin, Oskar de Marcosek, Ander Iturraspek eta Eneko Bobedak lorturiko golen bitartez gailendu baitzen. Egun hartan, talde zurigorria, bien bitartean, Juri Bertxitxek, atzera, egin du Aritza Durizek, Kordoba, Bertxitxe bilatzen du, ez dago hortik zulorik, baina urkitu egin du edonola. Falta. Zeren min egin du, pasea ematearen orduan, Juri Bertxitxek, Kordoba eta Juriren arteko batbiko horretan, ematen du normaltasunez jarraitzeko inungo arazorik ez dagoela. Jakin badakigu, oraindik ere ritmoa hartzeko prozesu honetan, gihar lesioak eta halako kontuak baztertu behar direla, zentzuko hortan aipatu behar, Beñat Etxeberria gaur ez dagoela, zelaian ez eta ulkian ere, izan ere, entrenamenduen intentsitatearen ondorio, aduktorean min hartu du, bere eskuintzangoaren aduktorean, eta nahiago izan du gaizka Garitanok, deialditik kanpora gera dadin. Bien bitartean, Unai Lopezen falta jaurtiketa hori, ondorio hori gabe eman da, eta Unai Lopez bera dugu, joko eraikitzearen arduradun, Mikel San Jose gaurkoan atzealdean, naiz eta azken garaietan erdialdean ikusi dugu, Iker Muniain, jokoa zabaldu, Kordobak berriro ere Muniainentzat lastima eta hortxe errematea, Gaizka Larrazabalek, Iker Muniainek errematea egiten ez du asmatu, baloi garbi etorri zaio, baina abiaduraren ondorio airari eman dio jokalari nafarrak, aukera polita, kasu honetan eskerregaletik iritsi dena. Juri Bertxitxek, baloia ezin irabazi, Aitor Ramosek, baloia galdu du, Unai Lopezen presioaren ondorio, eta bertan dugu baita ere, Unai Lopez. Gaurkoan ematen dugu. Jokoaren pisua bere oinetatik pasatzen ari dela, bertan dugu berriro ere. Unai Lopez San Joserekin jokatuta, baloi eskuinetik ireki, baloi luzea Gaizka Larrazabalentzat, baloia harrapatuko du atzera egin, metroak irabazita talde zurigorria eta kontrola ezin gauzatu Oskar de Marcosek. Oskar de Marcosek aurrera egin du Gaizka Larrazabalentzat eta ondoren honek atzera egin duenerako, hortxe zen. Oskar de Marcosen aukera, erkar ondo ulertzen ari direnaren seinale edo sintoma izango genuke hause, oraindik ere gutxinaka, Gaizka Larrazabal lehen taldean txertatzen ari den honetan. Bien bitartean, Arenas, Muniain, Kordoba eta Aritza Durizen presioa jasaten, baloiaren ateratze horretan. Bertan da, Matador, atzera egina, Aritza Durizek baloia berreskuratu egin du, lastima aldaratzea Kordobak ezin izan duela harrapatu eta hortik Aitor Ramosek berriro ere atzera joko du. Erik Polankok ezin aurrera egin, eskuin egal hortatik, aipa dezagun Erik Polanko ere. Talde zurigorriaren segun zaharra dela, juveniletate arte lesaman ibili baitzen, eta bigarren B mailan ibilbide egin ondoren, aurten iritsi da, Arenas getxora, juveniletan. Talde zurigorriaren beste hainbat jokalari esanguratsurekin egin zuen bat, Erik Polankok, tartean Barruida Galarretarekin, Iker Guarrotxena, edo Agerraketxerekin, denak ere lehen taldera iritsi diren jokalariak. Hortxe da, Javier Olaisolaren talde aurrera egin nahian, gutxinaka badirudi, Atletiken aurka, San Joseren kontrola ez baita ona izan, armailetan eskuarekin kontrola gauzatu duela ere entzun izan dugu. Edonola aldaratzea, gerri buelta horrekin eginikoa, ez du Arenasek bereganatu, baina arrisku edonola, San Joseren mugimendu horren ondorioz etorririkoa. Olaizola aipatu dugu, Javier Olaizola Arenaseko entrenatzaile heldu berria,
Eta kaso, falta bien bitartean, Mikel Vesgak pairatu duena, Javier Olaisolaren izena aipatu dugu, Arenaseko entrenatzailea, eta sigurrasko, bueno, zalego futbolzaleak oroituko du, izan ere Mallorcako jokalari historiko izan zen, historiako Mallorcarik oneneko atzelari eta kapitaina, bere garaian Errege Kopa bere ganatu zuena, 2003an, eta Javier Olaizola baita ere, Europako final bat jokaturikoa. 1989an, Errekopa finala jokatu baitzuen Mallorcak, Lazioren aurka, kasu hortan. Bueno, estatuko futbolaren historikoa, Bizkaiko historiko eta estatuko beste historikoaren aulkian eserita. Haren argetxok egin donola, bigarren B maila hortatik, historiari begiratzen baitio. Inigo Kordoba, bien bitartean, eskerregal hortatik. Azken minutuetan, oparo suertatzen ari den eskerregal hori, Inigo Kordobak. Erdirak eta egin dezaken, nahiago izan du Juri Bertxitxerentzako gutxi, Juri Bertxitxek erdirak eta bertan aritza durizek, kontrol akrobatikoa bilatzen zuen, ezin izan du gauzatu. Eta Oskar de Marcosek atzera, Unai Lopezek, erdirak eta egingo du, erdirak eta ez da txarra Iker Muniainentzat, buruz, baloia irabazi, Juri Bertxitxeren errematea bilatzen zuen, ideia paregabea, baina Arenaseko taldea oso adi. Bien bitartean, Inigo Kordobaren erdirak eta luze xamarra, de Marcosek baloia irten ezedin lortu du, nahikoa egin du egia esan, baloia oso luzea baitzen, Kordobaren erdirak eta hori. Eta jabetza horindik ere, Gaizka Garitanoren taldeari dagokio. 26 minutu bete direnean. Momentuz, Arenasek kutx, Atletikek kutx. Atletikeko aurre denboradako lehen partido honetan, estreinu ofizial honetan. Vesgak. Baloi luzea bilatzen zuen Juri Bertxitxerek. Aurkitu zezakenaren zuloari begira, basea ez da orain. Ona, eskuine galean, Etxandizek. Bere kidei eskatzen die. Tentuz ibili egitezen, izan ere, ez du jokaldi, horlako jokaldi askorik izango Arenasek. Bien bitartean, Inigo Kordoba. Inigo Kordoba, erdirak eta egingo du. Erdirak eta Erik Polankoren bizkarrean eman du berrirore Kordobarentzat. Vesga, Kordobak, beste erdiraketa bat egiteko aukera. Erdiraketa lurretik bilatzen zuen kasu honetan. Kordobak eta berrirore Egal jokalariaren erdiraketa Gaizka Larrazabale kontrola ezin hobeto gauzatu, erdiraketa edo jaurtiketa ez da horren ona izan, bien bitartean Unai Lopezek. Nolako danbatekoa eman dion. Baina Arenasek momentuz ez du zirrikiturik ikusten. Defentsari dagokionean aukera ona izan du lehenik eta behin. Gaizka Larrazabalek kontrola ona erdiraketa edo jaurtiketa ez horren beste eta aldaratzea Unai Lopezi iritsi zaionean. Jaurtiketak Arenasen defentsa batetan eman du eta urruti atera da. Hortxe Arenas, aurrera egin nahian. Matador. Zula aurkitu nahian, Aitor Ramosek ederki eman dio bere buruari buelta. Hortxe da Borjek baloi hori errapatu nahi du, oso zaila zen eta lortu du alere. Eta Jerai eta Unai Lopezen artean, eta De Marcosen artean baita ere, nola atera duten baloi horixe. Kordobak, baloia jaitsi, atzera egingo zuela ematen zuen, azkenik Vesgarekin jokatu nahi izan du, Vesgak Gaizka Larrazabal bilatuko zuenaren aukera baztertu eta Unai Lopezen inguruetara iritsi da baloia. Iker Muniainek eta Unai Lopezek elkarren artean falta lortu dute eta Muniainek ederki nola eman dion bere buruari buelta baita ere eta hortxe da De Marcosen erdirak eta Muniainentzat torpoz bilatzen zuen atzetik etorriko zitzaion kideren bat, etzegoen edondola alakorik eta berriro ere horrarte, aria inguruetara arte, aukerak, iristeko aukerak
baditu ere Atletikek, Kortxe, area barnean badirudi. Aukerak gauzatzeko, oztopoak, arazoak aurkitzen dituela, gaur berdez ikusten ditugun jokalari bizkaitarrak. Falta orain, Bertxitxek egin duen jauzi horretan bere eskuak Arenaseko jokalariaren sorbaldan jarri dituela ulertu du gaurko epaileak eta baloia Arenasentzat. Ordu erdira iristen ari garen honetan. Momentuz, gutxe eta gutxekoa markagailuan. Eta Atletikek oraindik ere aukerarik, aukera garbirik behin ez du lortu. Juri Bertxitxe, eskerretik orain. Badbikoa, Muniainek, Jerairentzat, Jeraik bezgarekin jokatu, lerroen artean, ederki, Barakaldoko jokalaria. De Marcosek bulerrarekin jaitsi, Unai Lopezek berrirore, De Marcosentzat, Gaizka Larrazabalek jokatu ondoren, ez dute ondo elkar ulertu, Orpoz jokatu nahi izan du. Gaizka Larrazabalek eta baloia Arenasentzat, Etxandizek atzera. Bertan da Parra. Talde bizkaitarrak Arenasek eginiko beste fitxaketetako bat, Gernikatik heldu berri. Zekaldetik orain, baloia jokatu nahian, Matadorrek espazioa burua altxatzeko, pentsatzeko eta baloi luzea jartzeko. Hortxe da kontrola ezin jobea, Borjek gauzatu duena. Hari inguruan orain, Arenas jokatzen, nik esango duke hause dela Arenasek izan duen baloia betza. Eta nolako gola! Nolako gola Arenasek sartu duena! Oso urrutitik eginiko jaurtik eta izan da Matador dela esango duke hain zuzen ere, Ignacio Matador. Aria inguruetan burua altxatzeko aukera izan du eta bere jaurtiketak Iagorrerin atezaina esustean harrapatu du, bere eskuineko zutoinera itxatxirik sartu baita gol hori. Hortxe ikusten dugu, nola baloi altxatu duen, burua altxatu duen eta nolako danbatekoa. Nolako gola Arenaseko jokalariak sartu duen hori. Orain ikusten dugu nola ordu erdia bete honetan. Bai Arenas eta bai Atletikeko jokalariek jure edateko baliatuko dutela. Eta guk ere atxeen aldia baliatuko dugu iragarki batzuk ikusteko. Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian. Atletizale bazara gure bandera finduko dugu. Atletizale bazara egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atletizale bazara astindu bandera. Ez ustez egingo diote Atletikeko jokalariek ura edateko geldialdi honen ondorengoko tarteari gogore dezagun, bat eta gutxekoa dagoela markagailuan. Arenasek markagailua ireki berri duela. Ignacio Matadorrek, Nacho Matadorrek lortu duen gol zoragarri horren ondotik. Gijoneko jokalari asturiarra. Hau izango da bere hirugarren urtea Arenaseko taldean eta bueno, ez ustez. Jasoko dugu gol hause, izan ere
hauxe izan da lehen aukera, Arenasek gauzatu duena. Eta bueno, markagailu altxatzearen erronka orain, hartu beharko dute beregain Gaizka Garitanoren jokalariek, eta hortarako aukera hauxe izan daiteke, urrutira joan gabe. Unai Lopezek jarriko duen bigarren kornerra izango da. Estrategiari etekin atera dakiokeen, Jerai Lopezek baloia lusatu. Baloia mantxo edo nola. Fiden eskuetara iritsi da. 32 minutu. Bete diren honetan. Arenasek aparteko esere egin gabe. Bere burua markagailuan goian ikusten du. Eta nik uste hauxe, beretzako izugarria dela. Lehen mailako talde baten aurka. Gainetiko baitira, edo nola hau ez da bukatu. Eta ea atxeen aldira iritsi baino lehen Atletikek gutxienik balantza orekatu dezakeen. Jeraik San Joserekin jokatu. Eskuine galea, nortxe da. Oskar de Marcosek, baloi luzea. Gaizka Larrazabalek, ea baloi hori arrantza dezakeen. Lurrera joan da, falta izango da. Arenasek gauzatu duena, bai. Gaizka Larrazabalek lorturiko falta da. Eta Unai Lopez izango da berriro ere. Ematen du estrategiaren ardura. Rayo Vallecano arituriko jokalariari dagokiola, gutxienik, benik behin, lehen zati honi dagokionean. Iazko denbora dan, ez zuen partida gehiagirik jokatu Unai Lopezek, eta urtengoan akaso pisu gehiago izan dezakeenaren esperantzarekin ekin dio aurre denboradari. Unai Lopezek esku altxatu, bat, biru, lau, bost jokalari errematean. Ezin edonola erremate hori gauzatu, eta Gaizka Larrazabalek bereganatu du baloia. Atzera, Juri Bertxitxe, bengoagatik, eskuin egalari arrimatuta. Gaizka Larrazabalek baloia bereganatu. Bertxitxek Bezgarentzat, Bezgak baloia zapaldu. Eta berriro ere Unai Lopez bilatzen du. Jeraik Bertxitxerentzat, ritmo falta akaso, ritmo falta zaio orain partidari. Arenasentzako onura da horixe, jakina. Eta Atletikek bere aukerak baliatu nahi baditu. Esuste bilatu beharko du. Adibidez hauxe, Inigo Kordobak. Kontrola gauzatu, barnekaldia egin, baloia galtzeko zorian, eta azkenik galdu egin du. Ez du beraz, barnekaldi horretan etekinik atera Inigo Kordobak. Eta orain baloia Arenasi dagokio, persigoa ederki gauzatu edo nola orain. Gaizka Larrazabal eta Mikel San Josek bere tokia utzi du baloi hori berreskuratzeko eta helburua lortu du. Jeraik, Iker Muniainek bere posizio apurtxu bat atzeratu du txantreakoak. Baloi luzea, Gaizka Larrazabalen barnekaldiari begira, nik esango duke hortxe. Hanka gehiegi eltsatu duela Arenaseko jokalariak, ez du alakorik epaitu edo nola gaurko arbitroak. Eta baloia Arenasentzat. Baloia ederki nola irabazi duen Gaizka Larrazabalek bere burua lurrera boteaz. Eta orain erasoa josteko aukera Atletikek, Unai Lopezek metroak ditu aurrera egiteko espazioarekin, burua altxatu. Ea zer egingo duen, jaurtiketa egin dezake, lastima, eta gola! Eta gola! Gola, Atletikek, jokaldi! Arraro xamarro horretan egin duena, ematen du azkenik gola izan da bai. Ez dira era efusiboan ospatzen ari. Duda eta guzti egin dugu ea jokoskanpoko izan zitekeen. Edonola, gola egin du Atletikek, Unai Lopezen jaurtiketak Arenaseko jokalariaren ipurdian eman du, eta ondoren, manik esango nuke Oskar de Marcos izan dela. Oskar de Marcos, gol hori erdietsi duena, bat eta batekoa markagailuan,
Oskar de Marcosek lortu duen gol horren bitartez Atletikek balantza orekatu egin du. Jokaldi ona Inigo Kordobak hasi duena eskerrega lortatik. Unai Lopezentzat baloia utzi eta Unai Lopezen jaurtiketaren aldaratzea adi zegoela harrapatu du. Adi orain aukera Arenasentzako izango da. Leonarrek jaurtiketa gauzatu dezake kanpora. Nolako aukera Arenasek izan duena, partidako argiena. Gola kalbo batera utzita, nik esango duke Atletikeko jokalari batek jokoz kanpokoa ezabatzen zuela, eta ondoren Leonarrek, ez du gaizki egin egia esan. Gerai laster asko etorri baitzaio gainera, baina iskin egin dio eta jaurtiketa gauzatu du, jaurtiketa edo nola zorionez, Atletikeko interesi dagokionean. Ez da ona izan eta Inigo Herrerinen esker zutoinetik urruti atera da. Partidak erritmoa behar zuela genioen, pare bat deskarga elektrikoren bitartez, erritmo hori berreskuratu egin du, esango genuke. Atletikek Oskar de Marcosen gol horri esker markagailua orekatu baitu. Eta ondoren Arenasek aukera nabarmena izan du berriro ere markagailua alde izateko. Hortxe da, Iker Muniain. Iker Muniainek bere aurkariak atzean utzein nahi zituen, ez du lortu edo nola, baina Atletikek berriro ere baloia berreskuratu du. Bertan da, Muniain. Atzera egin, espazioa irabazi eta hortxe da, Aritza Duriz, baloi luzea, Gaizka Larrazabalek. Jokoz kanpoko posizioa betetzen zuen, oso justo esango dukenik. Baina Marrasainak argi ikusi du eta bere banderatxoa jaso du. Eta Gaizka Larrazabalen jokoz kanpoko, legez kanpoko posizioa adierazi du. Erik Polankoren pase luzea, Etxaniz, baloiaren bila, Juri Bertxitxek ederki. Baloia oin puntarekin ikutu eta baloi hori bere galdatu du. Pasea ez da ona. Alboko marra gainditu du eta Arenasek laster batean jarri nahi izan du baloia jokoan. Ederki buruz baloi irabazi du Jeraik. Eta San Josek orain. Baloia irekiko du Oskar de Marcosentzat. Oskar de Marcosek Aritza Durizekin berriro ere deskargatu. Eskuin egaletik Gaizka Larrazabal. Gaizka Larrazabalek Aritza Durizentzat. De Marcosek berriro ere ederki Gaizka Larrazabalentzat eta berriro ere oso justo. Endukenik esango berriro ere jokoz kanpoko izan denik. Baina Gaizka Larrazabalek, nolako doaiak, zirrikituak, zuloak aurkitzeko. Eta De Marcosekin, ematen du kidetza interesgarria erdiesten ari dela. Berriro ere nagusitasunak lortzen ari baitira. Aukerak josten ari baitira. Eskuin egal horretatik. Lehen zatiko azken minutuak dira, 40. minutua gainditu berri dugun horretan. Gora dezagun, bigarren zatiari dagokionean. Oso litekeena dela. Jokin Eskietak, Kapak, Bibianek, Peruk, Valentziagak, Dani Garziak, Oian Sanzetek, Ibai Gomezek, Raúl Garziak, Inigo Vicentek, eta Iñaki Williamsek jokatzea. Gaizka Garitanok ohiko duen gixan, 11ko zeharo desberdina kaleratuko baitu. Lehen zati eta bigarren zatian, bien bitartean, Oskar de Marcos korrika batean, baloi hori errapatu nahian, oso zaila zen. Eta baloiak azkenik ondoko marra gainditu du. Ea ba! 3 minutu eskaz, geratzen diren honetan Atletikek markagailua iraultzeko abagunerik badaukan. Eta Arenasek lorturiko gol horrek eragindako sustoa bere gainetik kendu dezakeen, horretarako bidea jadanik ireki xamar dauka, Oskar de Marcosek erdietxiriko gol horri esker.
Eta orain erdirak eta Inigo Kordobak nolako errematea, Horpoz, Aritza Durisek egin duena, lortxokotan sekulako gola izango litzatekeen, baina baloi azkenik, Fiden eskuetara iritsi da, ez du esustea derrapatu, hortxe ikusten dugu errepikapena, pena merezi du, hortxe Horpoz, nolako errematea, nolako indarra zeraman Kordobaren baloi horrek, nolako altuera baita ere, eta izatu egin du Aritza Durisek, naiz eta azkenik, baloi horrek naiz eta atearen norabidea bazeukan, ez duen atezaina gainditu. Mikel Vesga baloia atzean geratu zaio, pase, arriskatua gauzatu du, Mikel San Joserentzat, edo nola, jokalari nafarrak harrapatu, hortxe, Etxandizek ezin baloia harrapatu, arrisku jokaldia Atletikeko defentsari begira, eta hortxe bukatu da. Bukatu da lehen zati hori, bat eta batekoarekin bukatu da, eta hortxe ikusten ditugu, bai jokalari zurigorriak eta baita Arenaseko jokalariak aldageletarako bidean, bat eta bat, 30. Minutuaren bueltan Matadorrek ireki du markagailua eta ondoren Aritza Duriz izan da, ez Oskar de Marcos, Aritza Duriz izan da gola erdiestearen arduraduna. Bueno, berdinketa markagailuan daukagula iritsiko gara atsedenaldi denborara, hemendik 15 minutu bueltara, berriro ere bueltatuko gara Atletiken eta Arenasen arteko partidu honetan. Jokalari gainean zituela, ezin arriskurik egin, adi, Aritza Durisek baloia irabazen inguruetara iritsi da, baloi luzea, Gaizka Larrazabalen korrikaldirako, Gaizka Larrazabalek baloia bereganatuko du, Inigo Kordoba erremateako eskaintzen zaio, baita Aritza Duriz ere, Aritza Durizen errematea, lastima, eta balio gabetutako gola dugu. Bueno, jokaldi portialdean ikusi dugu, Iker Muniain, jokoa zabaldu, Kordobak berriro ere Muniainentzat, lastima, eta hortxe errematea Gaizka Larrazabalek, eta berriro ere Egal jokalariaren erdirak eta Gaizka Larrazabalek kontrola ezin hobeto gauzatu, erdirak eta edo jaurtik eta ez da horren ona izan, biebitatean Unai Lopezek. Arenas jokatzen, nik esango duke hause dela Arenasek izan duen baloia betza, eta nolako gola! Nolako gola, espazioarekin, buru altxatu. Ea zer egingo duen, jaurtikera egin dezake, lastima, eta gola! Eta gola! Era, Arenasentzako izango da, Leonarrek jaurtiketa gauzatu dezake, kanpora. Nolako uke... Eta orain erdirak eta Inigo Kordobak nolako errematea egin duena.
José Ángel, Mikel, Jesus, Jon, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. Jose Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierri, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka, Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori.
Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian, Atetizale bazara gure bandera finduko dugu. Atletizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Si eres del Athletic, sabes que somos como hermanos. Eusko lur gainean zutunik! Atetizale bazara astindu bandera. Egunon berriro ere, Algortako Fadura zelai honetatik, futbol zelai honetatik, Atletikek eta Arenasek elkarren artean daukaten neurketa honen bigarren zatiari ekingo diogu, gogora dezagun, lehen zatia berdinketarekin bukatu dela, bat eta batekoarekin, Matadorrek lehenik eta behin markagailua ireki duela, eta ondoren, Aritza Durisek izan da, lehen zatian Oskar de Marcos esan bat dugu ere, Aritza Durisek neurketa berdindu egin du, eta gaira hontan iritsi gara, hastear den bigarren zati honetara. Lehen ere aipatu dugu, Gaizka Garitanok aurreikusita zeukana, 11koa erabat zeharo aldatzea zela, eta ondorioz, hauek izango dira bigarren zatian Atletiken jokatuko duten 11 gizonak, Jokin Eskieta tepean, Kapa, Eskuinegalean, Balentziaga, Mikel Balentziaga Zumarragarra, Eskerrean, Bibian, Peru, erdialdean, defentsa erdialdean, aurreraxeago Dani Garzia eta Sanzet, apurtxo bat aurreratuago Ibai, Raúl García eta Iñigo Vicente, eta aurrekaldean Iñaki Williams. Eta Arenasi dagokionean, Javier Oloizolak entrenatzen duen taldeari dagokionean, fide egongo da ATP-an Mikel, Igor, Aranda eta Julen atzelari gisa, Uranga eta Ruben, Gorka, Luariz eta aurrekaldean Unai eta Cristian. Hoiek beraz, bi taldeen 11koak, eta lehen ere bagenioen horrelako partidetan markagailuak ez daukala denbora ofizialean gauzatzen den partidetako pixu berdina, baina edonola partida guztiak irabazi beharra dago, konfidantza hartzen gutxinaka hasi behar baita, eta aurre denboradari garaipenarekin ekitea, bueno, zenbat hobeto. Iñaki Williams, ziren bitartean. Baloi utzi dio, Ibai Gomezek. Iaz ere, talde zurigorria ornitu batzuen ere, hauxe da aurre denboraldia gauzatuko duen lehen aldia, labestetik bueltatu zenetik, izan ere pasaren urtean, neguko fitxaketa izan zen, ez du orain ondo gauzatu Inigo Vicentek pase hori, eta aukera Arenasentzako izango da. Hortxe da Arenaseko taldea, baloi azkenik urrundu. Daniel Bibianek, arrobiko jokalaria dugu, Daniel Bibian Gasteiztarra, gehiago baliteke denbora da Bilbao Atletikekin ere gauzatzea, edo nola oraindik ere, Atletiken atzealdean utxuneak dauden denean, izan ere Unai Núñez oraindik ez da taldera batu, Europako txapeldun bilakatu ondoren, Europako selekzioetako 21 urte azpiko lehiaket horretan, oraindik ez da taldera batu, eta arrazoi berdintxua tarteko Inigo Martínez ere, kasu honetan selekzioa absolutuarekin egonda kontzentraturik Ondarroako jokalaria, eta oraindik ere ez da partidak jokatzeko moduan. Beraz, bai Daniel Bibian eta baita Peru Nolaskoain ere, gaur oraintxe bertan baloiarekin ikusten dugun horixe,
oraindik ere, bueno, Gaizka Garitanorekin ari da. Zandereko gore dezagun, balitekeela. Oraindik ere, bertan dauden jokalari guztiek, denbora da ez hastea. Horretarako balio baitu tartean, aurre denboradak. Iñigo Vicentek, atzera, bertan da Dani García, Peru Nolaskoainek, Bibianekin jokatu. Eskuinaldean, Ander Kapa, Ander Kapak berriro ere, Bibianentzat. Eta orain eskerretik aleginduko da talde zurigorria, Mikel Valentziagak. Berriro ere, presioa ematen du, pultxo bat handitu egin duela. Talde ketxostarrak. Ander Kapa, urduri jarri gabe, Ibairekin. Ibaik ere, presio nabarmena. Jaso du Igorren partetik. Igor Arnaezen partetik. Dani Garziak, Sanzetentzat. Sanzet ere, bueno, talde zurigorriaren beste apustuetako bat, beste arribitxi horietako bat. Lezamatik ateratakoa, 19 urte eskasekin, bueno, zenbat esperantza bere bizkar jarriak. Are gehiago, iaz ere, akaso izan zezakeen minuturik lehen taldearekin, baina oso lesio larria izan zuen. Denboradako lehen partea oso osorik min hartuta eman zuen. Pase luzea bien bitartean, Ander Kapak gauzatu duena, Raul García eta Williamsen artean ez dute ondo elkar ulertu eta berriro ere Ander Kapak jasatu baloia. Eta genioen bezalaxe, Sanzet Nafarra izan daiteke, bueno, Gaizka Garitanoren arrobiko apustuetako bat. B maila horietan, bueno, zirrareraren baitu, doai handiko jokalaria da, hortxe ikusten dugun Oian Sanzet. Eta hortxe barnekaldi orain, Iñigo Vicentek egingo duena. Baloia jaso, ostika da saiestu eta atzera berriro ere. Dani Garziarentzat, Dani Garziak pase luzea. Ez da ona eta azkenik Arenasek baloia urrundu du. Bueno, esan molde bada, izan ere baloia Williamsik geratu zaio, urruntze hori ez da ona izan, eta Atletiki dagokio berriro ere baloiaren jabetza, gutxinaka. Bueno, Arenasek bigarren zatia ausartasi badu ere, Atletik bere talentua, bere jokamoldea inposatzen, gutxinaka. Naiz eta oraingo honetan Arenasek atera nahi duen baloia. Bertan da, Raul Garziak baloia berreskuratu. Duda egin du, baina azkenik baloia ireki egin du, harrapatu egin du bai. Iñaki Williamsek baloi hori iskin egin eta golpea jaso du. Golpea jaso du Iñaki Williamsek, beti bezala abiadura baliatuta. Iskin egin ondoren eta bere korrikaldia saiesteko era bakarra. Hortxe ikusiko dugun bezalaxe Julenek gauzatu dion falta. Bueno, eskua aurpegi alde hortan jarri dio eta Ibai izango da. Bere eskuin zangoz, falta hori aterako duena, arrisku jokaldi posiblea izango da. Raul García, Iñaki Williams, Peru Nolaskoain, Sanzet, denak ere erremate hori bilatzen. Erremate gauzatu du eta kanpora Peru Nolaskoainek burutu duen erremate hori, bueno, nik uste dut esker zutoina oso gertu izan duela. Peru Nolaskoainen buruka da horrek, errepikapena ikusi dezakegun, errematea oso ona, hortxe ikusten dugu, indarraskoz kolpatu duela baloia eta, bueno, bigarren esati honetako aukera nabarmenena izan dauxe. Atletikek markagailua desoregatzeko izan duen lehen aukera hori. Jokin Eskieta, bien bitartean, baloia oinetan. Dani Garziarekin jokatu, posizio atzeratuta, baloi luzea, esustea bilatu nahian. Raul Garziak, Ibai Gomezekin jokatu nahi. Ederki kontrolatu du baloia donola Arenasek. Eta presioa ederki saiestu dute gainera. Sanzeti, hanka bitartean, sartu dio baloia Aredaseko erdilariak.
orain erasoa bilatzen duena talde getxostarra izango da. Bertan da Julen. Julenek aurrera egin nahian. Baloia atzera, Orpoz. Baloia iritsiko zaio Iñigo Vicenteri eta baloia kontrolatu. Falta argia Dani Garziak pairatu duena. Iñigo Vicentek eta Dani Garziak elkarren artean berreskuraturiko baloi horretan. Falta azkenik eta baloia orain erasoan Atletik. Baloi luzea zen, Raúl Garziak Iñaki Williamsentzat bidaltzen zuena. Ibai Gomezek Iñigo Vicenterekin jokatu, baloia jeitsi, erdirak eta oso ona da, eta Raúl Garziaren erremate hori. Zetorkion bezala kolpatu, eta osta langaren gainetik, baloia kanpora nolako erdiraketa, nola ikusi duen Raúl Garziaren inkurtsioa, eta, airean eginiko erremate hori, hortxe ikusten dugu nola ederki salto egin duen eta indarrez kolpatu badu ere baloia kanpora atera da. Aukerak iristen ari dira, lehen zatian adierazten bagenduen ere aukerak oso eskasak zirela, bigarren zati honetan, 10 minutu baino gutxiago daramagun honetan, bi aukera argi Atletikek izan dituenak, Peru Nolaskoainen erremate hori korner baten ondotik kanpora atera dena eta kanpora atera da baita ere. Raúl Garziak area txiki inguru horretan eginiko errematea bakarrik zegoenean, kanpora atera dena. Iñigo Vicente, Derioko jokalari gaztearen erdiraketa baliatuta. Santzetek atzera. Bertan da Bibian. Dani Garziak bere posizioa zentralen artean txertatuta. Baloia ateratzeko. Iñigo Vicentek oso zail izango du baloi hortara iristea, baloia zuzenean kanpora eta Arena zentzako izango da. Olaizola bien bitartean. Arenaseko entrenatzailea bere jokalariei lasaitasuna eskatzen. Gogora dezagun, Arenaseko talde tekniko horretan, Atletikeko beste jokalari historiko bat ere badela, Endika Bordas. Iaz, denbora da berak bukatu zuen, entrenatzaile gisa, berak lortu zuen permanentzia hori eta oraingo honetan ere, Javier Olaizolaren taldean txertaturik dago Arenas talde honetan. Valentziaga bien bitartean, ederki aurrera eginez, izkin egin dio bere aurkariari, aurrera egin du eta ondoren baloia atzera, baloi luzea, Dani Garziak. Hortxe da Ibai Gomezek baloia kontrolatu, baina ondoren ostu egin dio Julenek. Ausart, aurrera eginez, ezker aldeko jokalaria. Baloia berriro ere. Arena zentzako izango da. Garziaren presioa, Iñigo Vicenterena eskerraldetik eta baloi hori Jokin Eskietaren oinetara iritsiko da. Jokin Eskieta baita ere, gogora dezagun, aurtengo fitxaketa badela Bartzelonako Arrobitik iritsi berri den atezaina, atezain Nafarra, 22 urterekin, ikusi behar nola kudeatzen duen atezainen erronka hori gaizka garitanok izan ere momentuz lau ditu, bere taldean, bertan dira Eskietaz gainera, lehen zatian ikusi dugun Iagorrerin, Unai Simon, oraindik ere taldeko dinamikan txertatu estena, bihar zuzenean joango baita Alemaniako stage horretara, eta baita ere Odei Oleaga, gaur bertan aulkian eserita dagoen atezaina, iaz Bilbao Atletiken ibili zena, Laudioko atezaina, lau atezain, ikusi behar, zeinekin geratuko den, Gaizka Garitano, talde zurigorriko entrenatzailea. Arenas bien bitartean, arriskua sortu nahian, baloi luzearekin, mehatxu egin badu ere, azkenik bat biko laburra bilatu du Arenasek, ez dute ondo egin. Arenaseko erasoko eskuinalde hortan, eta baloia Mikel Valentziagak jarriko du jokoan.
Ez du argi ikusten. Ez zaio laguntza gehiagi hurbiltzen eta azkenik Peru Nolaskoarekin jokartu du. Urduri jagerri gabe, ederki atera dute baloia. Nolaskoa Valentziaga eta Dani Garziaren artean, eta orain Bibianda baloia irekitzen duena, Ander Kapak korrika egin dezan, edo Ibai Gomezekin joka dezan. Ederki Ander Kapa, lehen aurkaria saiestu bigarren erekin ezin, baina kornerra izango da orain. Atletikek aldeko izango duena, Ibai Gomez, estrategia jokaldietan maixu dugu. Jokalari bilbotarra, Santutxuko jokalaria. Eta ea lehengoan bezala, Peru Nolaskoainek edo beste jokalari batek errematea gauza dezaken. Hortxe, osta, Fidek baloia urrundu, Kontreraso aukerak baliatu nahi zituen Arenasek ez dute ondo egin, eta orain Raúl Garziak bareganatuko du baloia area barnean, falta argia izan da. Raúl Garziak baloia irabazte saiakera hortan gauzatu duena. Eta baloia Arenasek, Fidek jarriko du jokoan. Lehen ere aipatu dugu, hause dela Atletikek aurre denboraldi hontan jokatzen duen lehen partida. Lagunarteko partida ugari izango dira uztaila eta abuztu bitartean, abuztuaren erdialdean, abuztuaren 16an, Atletikek Bartzelonaren aurka. Beti bezala, futbolari omenaldi izango den partida horretan, ligari teloia altxatuko dioten arte. Abuztuak 16, ostirala San Mamesen, Atletikek eta Bartzelonak elkarren artean neurtuko dituzte indarrak eta ordurako bere piezak erabat armatuta izan ditu. Gaizka Garitano horretarako hasiko dute astebeteko egonaldia Alemanian, Renaniako eskualdean, eta bertan bi partida jokatuko dituzte hurrengo asteburuan. Lehenik eta behin, Paderborn 0-7 aurkako partida izango da. Renaniako taldea hause, Bundesligara, Alemaniako ligara, adi bien bitartean. Raúl Garziak baloia berreskuratu baitu eta gola! Gola! Gol! Bat eta bikoa, Raúl García! Baloia irabazi du berako bakarrik. Sortu duen arrisku jokaldia. Arenaseko defentsa estutu, baloia irabazi egin du eta baloiaren jabetza behin bazeukala, ez uste Fiden aurrean urduri jarri denik eta jokalari nafarrak izkin egin ondoren, baloia altxatu eta maixutasunez bere golerako talentua baliatuta, bat eta bikoa igo du markagailura. Bueno, honek ja beste itxura bat hartu du jadanik. Bat eta bikoa, espero ez genuen momentu batetan, Arenasek baloia kontrolpean zuen une horretan, Raúl Garziak baloia lapurtu, baloia ostu, eta markagailua estreineko Atletiken alde jarri du. Bat eta bi, Fadurako futbol zelai honetan, Adurizek lehenengo Matadorren gola orekatu egin du eta ondoren Raúl Garziak 60. minutu horretan bat eta bikoa igo du markagailura. Bueno, esan barrik ere ez dago, aurre denboraldi hontan Raúl Garziak lortzen duen lehen gola dela. Baina nolako golerako talentua daukan jokalari zurigorriak, Atletico Madridetik etorririko jokalariak, iazkoan urrutiroian gabe 9 gol erdietsi zituen. Ez da inolaz ere marka txarra kontutan hartuta gainera, Raúl Garziak ez duela aurrelari posizio hori betetzen, bigarren lerro hori hornitzeko arduraduna dela, ez dago Jokoskapo, bai. Jokoskampoko argia, Arenaseko jokalariak oraintxe bete duena, korkak egin duena, hortxe ikusten dugu, nola, bueno, Urangari presio ederra gauzatu dio, nola egin dio izkin,
Bueno, nik uste dut, era oso didaktikoan, era zoragarrian gauzatu duela bere errematea. Bien bitartean Inigo Vicentek errematea gauza zezakeen tupuste egin du Arenaseko defentsa batetan. Eta Inigo Vicentek hortxe eskerraldetik aukera izan du. Bat eta hirukoa egiteko. Inigo Vicente ipa dezagun baita ere, Arrobiko beste jokalari bat ere badugula. Esperantza asko baita ere, desir asko esango dukenik Inigo Vicentek biltzen dituela. Izan ere, talentu paregabea dauka. Bueno, aukeratuek bakarrik daukaten teknika eta iaskoan ere erakutsi zuen, lehenik eta behin Gaizka Garitalno berarekin. Eta ondoren bien bitartean, hortxe Williams, eta gola! Gol! Iñaki Williams! Nolako jokaldia Atletikek, atzekaldetik bideratu duena, Iñaki Williamsek. Aria inguru horretan, baloia jaso du, kontrola gauzatu, espazio apurtxo bat ireki, burua altxatu eta nola ikusi duen, Fiden atean zuloa eskuineko zutoin horretan eta baloia akaso indar gehiagirik gabe, baina nolako intentzioa eta nolako norabidea zeraman baloi horrek hortxe ikusten dugu, nola defentsa gainean zeukala, zen inolaz ere jaurtiketa erreza Iñaki Williamsek burutu duen hori. Eta kontua bat eta hirukoa ireki du, eta berriro ere, adi, Sanzetek baloia berreskuratu, baloia galdu, baina sartada jasota, partidako lehen txartel horia izango da gainera. Arenaseko jokalariak ikusi duena, Julenek ikusi duela. Eta bagenioen, Iñaki Williamsek, ze garrantzitsua baita ere, taldeko jokalariek gutxinaka, bueno, golak erdiesten aritzea. Erremate paregabea, bi ikusi ditugu jadanik, golaren ondorio izan dutenak, lehenik eta ben Raúl Garziarenak. Erremate doia, oso klase handiko errematea atezaina gainditu duena, eta beste hau, bueno, zutoina bilatzen zuena, indar neurtuz, baina erabateko intentzioz lortu duena. Ibai Gomezek bien bitartean ezia gainditu, baina ezin izan du Fiden erresistentzia hori ere hautsi. Ezen erremate txarra, baina akaso intentzio apurtxoa falta zitzaion, indar apurtxo bat, Ibai Gomezen falta jaurtik eta horri, adi berriro ere presioa gauzatu baitu Iñaki Williamsek eta baloia berreskuratzeko zoria egon baita. Sanzeten gaineko presioa, bien bitartean. Atzekaldetik berriro ere, jokaldia josi nahian, Peru nolaskoain, Mikel Valentzia garentzat. Zumarragako jokalariak, atzera berriro ere, Dani Garziak, Bibianentzat, Arabarrak, Sanzetekin jokatu, Bilbao Atletiken horren bestetan egin duten bezalaxe. Dani Garziak jarriko du baloia jokoan, eta bien bitartean, Arenasek beste aldaketa bat agurrik ikusten du. Luariz dela esango duke. Luariz da txertatu dena, jokora txertatu dena, eta bere toki hartu dio Arandari. Raúl García bien bitartean. Bale jokatu nahian, Inigo Vicentek metroak ditu aurretik, bere posizioa berreskuratu egin du edondola Arenasko taldeak. Eta Raúl García da orain, baloia berreskuratu duela. Baloi luzea, Iñaki Williamsentzat. Iñaki Williamse kontrola gauzatu bai, baina jokoskan poko posizioa. Jokoskan poko posizio hori adierazi du Marrazainak. Eta beraz, Fidek berriro jarriko du baloia jokoan. Gaizka Garitano bien bitartean.
aulkitik kanpora, bere jokalarien posizioa zuzentzeko oharrak emanez. Aurrera jotzeko oharra gauzatzen du Derioko entrenatzaileak. Edo nola, ez dago orain hortarako aukerarik Ander Kaparen barnekaldi horretan, eta erdigaldetik aleginduko dira. Iñaki Williamsen kontrola, luze xamarra, edo nola berriro ere Iñaki Williamsen ingurura iritsi da baloia. Bibiane Kaparekin jokatu. Erdikaldea gainditu, baina berriro ere atzekaldera egin behar izan dute. Arenasek orain burutu duen presio nabarmenak kontutan hartuta. Kapa berriro ere, metroak izan ditzake aurretik orain. Egal jokalariak, pasea ez da ona Ibai Gomezek egin duena, edo nola berriro ere bere ingurura iritsi da baloia. Edo nola aldaratzea Arenaseko defentsari dagokio eta aurrera egingo dute orain. Talde Getxostarreko jokalariek, berriro ere presioa gauzatu baitu Inigo Vicentek. Presio oparoa gogora dezagun Atletiken aurrelariek gauzatu dutena, eta horrela etorri da urrutira joan gabe. Talde zuri-gorriak erdietziriko bigarren gola, gol zoragarria. Raúl Garziak lortu duena. Erremate sotil horren bitartez. Atezaina gaindituz eta hortik minutu eskaxetara Iñaki Williamsek erremate zeharo desberdina baliatuta. Bat eta hirukoa. Orain markagailuan dugun bat eta hiruko hori lortu du. Minutuak aurrera doaz. 69. minutua. Bete berri baita. Eta Atletikek partida kontrolpean. Bagenioen bihar bertan aterako dela talde zurigorria Alemaniara bidean. Marienfeldeko eskualde hortan gauzatuko baitu egonaldia. Comentábamos que Alemania será el lugar de concentración elegido este año por el conjunto rojiblanco. Una semana de stage en la región de Marienfeld, en Renania, en el norte de Westfalia, al este del país alemán, donde a buen seguro Gaizka Garitano agudizará sus planes, sus esquemas, de cara a planificar esta temporada que se antoja exigente, como son todas las que afronta el conjunto rojiblanco. A esta pretemporada, a este stage en Alemania, se unirán, entre otros, los Unais, que han resultado campeones de Europa sub-21. Comentamos ahora este apunte tras esta incursión que realizaba Ander Kapa. Comentábamos que Unai Simón y Unai Núñez se incorporarán a ese stage alemán a partir de mañana. Ambos han sido campeones de Europa en esa selección sub-21. Irán directamente a ese stage alemán. Comentar a su vez que el periodo para darse de alta en ese Gazte-Bonoa comenzará este lunes. Para todos los aficionados menores de 28 años se abre ese periodo que, como decimos, comenzará este lunes de cara a ese Gazte-Bonoa del Athletic Club. Bien bitartean, hortxe daukagu, Peru nolaskoain, Zumaiarra. Lerroen artean, baloia irekin nahian, fartaria ematen zuen, oian zanzet Nafarrak. Burutzen jaso duen hori. Eta edonola, baloia alboko marro hortatik atera da, eta Ander Kapak jarriko du baloia jokoan. Dos derecha tienes, Ander Kapak, iazko denboradan oso presentzia nabarmena izan zuen, batez ere Gaizka Garitanok Eduardo Toto Beritzo ordezkatu ondotik. Ondoren Gaizka Garitanok bere erabateko konfidantzako gizona zela erakutsi zuen. Ander Kapak iaia eskuragarri egon zen partida guztiak jolastu baitzituen. Eta urtengoan ere ziur gara
bere eskuinegal hortako korrikaldi ugari ikusiko ditugula, ondoko marra irabaziz, eta erdiraketa arriskutsuak lortuz. Bien bitartean, Arenasek, Erasoa, Daniel Bibian eta Kaparen artean, baloia irabazi, Ibai Gomezek, Dani Garziarekin, presarik ez dute orain, talde zurigorriko kideek, Bibianek, Nolaskoainekin jokatu, eta Dani Garziak erdialde hortan, espazioa aurkitu nahian, espazioa aurkitu du, Williamsentzat, Williamsek baloi irabazi dezake, baloi irabazi du, baina atzekaldetik tren bat bezala iritsi zaio Cristian eta falta Atletiken aldekoa izango da. Eta kaso, posizio egokia izan daiteke. Ibai Gomezek zuzeneko jaurtik eta gauza desan, lehen ere ikusi dugu. Erdiratuago zegoen baloi batetan nola zuzeneko jaurtik eta gauzatu duen, eta oraingo honetan ere, atzera urratsak nola hartzen ari den ikusita, ematen du Santutxuko jokalariak ere zuzeneko falta jaurtiko duela. Arnasa sakongi hartu, Bilboko jokalariak. Ikusiko dugu jaurtik eta zuzenekoa den, estrategia saiatuko dute. Nolako gola Ibai Gomezena! Nolako gola! Angeluan bertan jarri du gola! Jarri du bere jaurtiketa! Ibai Gomezek bagenioen estrategia jokaldietan maixua dela, Santutxuko jokalaria. Eta nolako gola, bat eta laukoa erdietsi du Ibai Gomezek. Gola, hortxe ikusten dugu, zoragarria bere jaurtiketa, geldiezina. Ezia nola gainditu duen, nolako indarrarekin. Angeluan bertan, eskuadran bertan, nola jarri duen baloia Ibai Gomezek. Olakoak nahi ditugu, era hontako jaurtiketa gehiago nahi ditugu denboradan zehar. Bejon deiola, Ibai Gomezi hortxe ikusten dugu. Guztere egoteko moduko falta jaurtiketa egin du. Entziklopedietan gordetzeko moduko jaurtiketa, Bat eta laukoa, Atletikek markagailuan behetik ekin badio ere lehen zatian partidari, nola eman dion, nola irauli duen partida. Oraintxe ura hartzeko epaileak partida gelditu duen honetan, zeharo desberdina sentsazioa, ordu erdi bete berri denean lehen zatian ere partida gelditu da, kasu horretan. Arenasek Matadorren bitartez bat eta gutxeko erdietsi du, eta orain sentsazioak zeharo desberdinak. Bat eta lau, Ibai Gomezen gol horri esker, guk ere geldialditxo bat egingo dugu, eta jarraian gara bueltan. Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutat, Gernikako zuaitzian. Atetizale bazara gure bandera zinduko dugu. Atetizale bazara, egunen batean nire berri izango duzu. Bueltan gara berrirore. Algortako Fadurako zelai honetan, bat eta lauko zoragarria dago markagailuan. Orainik ere Ibai Gomezek lorturiko gol horren zirrarak gure baitan jarraitzen duela. Ekingo diogu partidako azken ordu laurdenari. Nolako gola, nolako gola orainik ere, eskara nekatuko adierazten. Bigarren zati honetan, gol honak ikusi ditugu, baina azken honek nik uste, markak hautsi dituela. Ibai Gomezen jaurtiketa, nolako eskuinka da. Arenasko atea zulatu egin duena. Oraindik ere, ordu laurden geratzen da. Eta egon daiteke abagunderik oraindik ere, markagailua are gehiago puzteko. Adibidez hau, Iñaki Williamsek, iskin egin bere markatzaileari atzera Ibai Gomezentzat, eta kornerra izango da. Ederki kontrolatu du bere baloia
Iñaki Williams aurrelariak bere markatzaileari iskin egin eta atzetik ederki ikusi du nola basetorkion Ibai Gomezen laguntza, baina azken honen jaurtiketa kornerrera atera da. Berriro ere, Ibai Gomezek baloia jokoan jarriko du, erdiraketa, ez da txarra, errematea, kanpora! Berriro ere, nik esango duke Peru nolaskoain izan dela, bigarren errematea irabazten duena. Daniel Vivian izan da. Daniel Vivianek ere, bueno, erontako gol gehiago ere lortu ditu, pasaden urtean zehar. Barakaldoren aurka lorturikoa daukago gogoan, esaterako. Nola atzekaldetik etorrita, bueno, bere burukadek ere arriskua izan dezaketen. Eta hauxe izango da baita ere, ziur asko Gaizka Garitanok hornitu nahiko duen armetako bat, estrategia jokaldiak, Atletiken tradizioan oso arriskutsuak izan direnak, beti ere kornerrak San Mamesen gola bailiran ospatu baitira. Eta urtengoan ere, bueno, oso estrategia jokalari nabarmenak ditu, tartean Ibai Gomez, orain ikusten ari garen bezala. Eta aurre denboradan bere eraso teknika hori ere kimatu dezakeen, hornitu dezakeen Derioko entrenatzaileak. Bien bitartean, atzekaldetik, jokaldia eraikin nahian, Ibai Gomez, bertan daukagu, baloia galdu egin du. Ez du ondola elkar ongi ulertu Arianazeko jokalariek, falta izan da ondola Vivianek eginiko presio horretan. Eta baloia jokoan jartzearen ardura talde Getxostarreri dagokio. Iñaki Williamsen presioa. Iñigo Vicentere gerturatzen da, eskerraldetik. Fidate zaina. Genioen, Iñigo Vicentek eta Iñaki Williamsek presioa gauzatzearen ardura bere gain hartu dutela azken jokaldietan. Eta baloia Jokin Eskietaren ingurura. Jokin Eskietak apenas izan du lanik bigarren zati honetan. Iago Herrerinek ere ez du lan gehiegirik izan lehen zatia, baina hori bai gol izugarria jaso du, jaurtik eta izugarri baten ondoriozko gol hori, Matadorrek Iago Herrerini sarturikoa, hortaz gainerako lana oso eskasa Iago Herrerinek izan duena. Vicente, katzera, bertan da, nolaskoain, Dani García. Dani García, bere posizioa asko atzeratuta, Bere jokoa erdikaldeko zentralen, erdikaldeko defentsen artean plazaratuta, baloiaren ateratze prozesu horri laguntza emateko xedez. Atzekaldetik, Arenas, hortxe da Iñigo Vicente eta Raúl García. Iñigo Vicente eskerraldetik ikusten dugu, ez dugu aipatu, erasoko posizio ugaritan joka dezaken jokalaria dela, oraintxe zelaian baloiarekin ikusten dugu Iñigo Vicente. Hor posutzi, Mikel Valentziaga erdirak eta gauza desan, erdirak eta luze xamarra da, edo nola Ibai Gomezen oinetara iritsi da, Ibai Gomezek ere erdirak eta gauza dezaken, nahi izan du Sanzetentzat baloia utzi, Sanzetek atzean utzi bere markatzailea atzera, eta Iñigo Vicenteren gola. Bat eta bostekoa, gol, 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 Iñigo Vicente, bere lehen gola da Atletikeko kamisetarekin, eta badakizue, gure retransmisio hauetan nola aipatzen genuen Bilbao Atletiken partidetan, ¿qué es lo que quiere la gente? Gol de Iñigo Vicente. Hori da, Atletikeko elastikoarekin Vicentek sartzen duen lehen gola Derioko jokalariak. Horrela oso luzea espero dugun zerrenda ireki du. Jokaldi ona, eskuinaldetik Sanzetek egin duena, nolako trebezia baita ere
jokalariak atzean usteko, baloia pasada, Sanzet bera ere pasada, eta ondoko marratik atzera gauzatu du pasea, eta azkenik baloia Vicenteren ingurura iritsi da. Hortxe ikusten dugu beste aukera bat izan dezake Vicente berak, baloia utzi Iñaki Williamsentzat, eta gola! Nolako errematea, nolako odolotza Iñaki Williamsek jokaldi horretan erakutsi duena, baloi oso loratua iritsi zaio, botean harrapatu du, eta eskuinka da, indartsua espero genuenean, 1-6 Iñaki Williamsentzat. Bigarren gola bere kontu partikular horretan, eta oso gol dotorea Iñaki Williamsek lortu duena. Hortxe ikusten dugu nola baloia Iñigo Vicentek utzi dion buruz, penalti puntu inguruan botean iritsi zaio, eta oinaren barnekaldearekin toke sotila oso loratua, baina ez atezainak ez da defentsak ere urrundu ezin dutena. Ba, kontua kontu, oso bilduma luzea pilatu du gaurkoan Atletikek, 1-6 hartzen baitu mendean momentu honetan Arenasko taldea, eta bigarren zati, bueno, ba, izugarria jokatzen ari dira Gaizka Garitanoren mutilak, izan ere Raúl Garziak 50. minutuan 1-2 lortu duenetik, bueno, ba, Dani Garziak oso pase arriskutsua gauzatu baitu, baloia atzera bota du eta ia ezustean harrapatu du Jokin Eskieta atezaina. Azkenik Jokin Eskietak atzera bota bere izan du, eta kornera izango da Arenasen aldekoa. Hortxe Arenasek baloia jokoan jarri, errematea ezin gauzatu, eta kornerra izango da berrirore, talde Getxostarrarentzat. Hortxe ikusten dugu nola atzera egin duen, eta Jokin Eskietak kadi egin egon behar izan du, baloi horrek armailetan buka ez esan. Berrirore kornerra, Arenasen aldekoa, buruka da lortu bai, baina oso desbideratuta atera da, oso loratua, eta baloia zuzenean kanpora. 1-6, teniseko zetaren markagailua daukagu Fadurako markagailuan, gogora dezagun. Matadorrek Arenasen alde ireki duela markagailua 1-0, ordu erdia bete berri zegoela. Ondoren, Adurizek banakoa lortu duela oraindik ere lehen zatian, eta jadanik bigarren zatian, bueno, ba, gauzak erabat desorekatu direla, lehenik eta behin. Raúl Garziak 1-2 lortu du, 1-3 Iñaki Williamsek, falta jaurtiketa zoragarri baten bitartez, Ibai Gomezek 1-4 erdietsi du, ondoren Iñigo Vicentek 1-5 eta 1-6 berrirore, bere bigarren gola gaurko goizean Iñaki Williamsek. Raúl Garziak aria inguruan, kanpora, nolako jaurtiketa, intentzio guztiarekin, Fiden eskuin zutoina bilatzen zuen, eta baloia kanpora joan da, kornerra izango da. Defentsa baten zangoan eman baitu. Eta berrirore, Ibai Gomezek, orain, bigarren jokaldia bilatuko dute. Ibai Gomezen erdirak eta labur xamarra, erasorik ez, Arenasek urrundu desan. Eta arazoekin, baina baloia urruntzea lortu du talde Getxostarrak. Dani Garziak atzera, Eskietak, berrirore, Dani Garziarekin jokatu. Bertan da, Raúl Garzia bere posizioa atzeratuta, Donasko Ainek, Bibianekin jokatuta. Eta pase luzea, Ibai Gomezek kontrola gauza dezake, baloi oso zaila zen, baina oso pase luzea eta bere arriskoa bazeukana, Daniel Bibianek egin duena. Ibai Gomezek kare gehiago baloia ukitze ere lortu du, baina baloia zuzenean kanpora atera da. 87. minutua, partidaren azken txampan sartu gara dagoeneko, 1-6. Markagailu oso aldekoa dauka Atletikek, baina erasoan bukatuko du partida talde zurigorriak.
Horrelako markagailuak ere onak izaten baitira konfidantza hartzeko, hau da lehen lagunarteko partida 2019-2020 denbora da honetan. Eta etorriko denari begira, bere posizioak, bere eskemak hornitu nahi ditu Gaizka Garitanok. Ea partida bukatzen denean zer adierazten duen, baina bigarren zatia behin nik uste gustora egoteko modukoa badela. Ibai Gomezen erdiraketa, kornerra izango da, bai, kornerra da. Baloia kanpora atera baita eta berriro ere Ibai Gomez izango da. Baloi geldiko jokaldi guztiak ateratzearen ardura dena Ibai Gomezen bizkar erortzen ari da. Eta erabateko arrakastaz esango nukenik, izan ere kornerrek arrisku ugari sortu baitute eta, bueno, tandolako gola lortu duena, falta jarutik eta horretan, baloi oso itxia, nolasko hainek bilatzen zuena, berriro ere aukera izango du Ibai Gomezek, eskerrez erdiraketa eta berriro ere kornerra izango da. Ba, Ibai Gomezek, esker erasotik, hortxe, Vicenterekin jokatu, Vicentek erdiraketa gauzatu nahi, Arenaseko oposizioa ezin gainditu edonola, eta Valentziagak buruz, baloi oso luzea. Hortxe, Elkar ez ulertzeko zorian, Arenaseko defentsa eta Fidatezaina, eta ondola erasorik ez, azkenik, baloiak Fidatezainaren eskuetan bukaz esan. 89 minutu terdi, ez dugu uste epaileak luzapen tarte nabarmena utziko duenik. Beraz, partida bere darrean dela esan genezake. Atzekaldetik, Peru Nolaskoain, Mikel Valentziagarekin. Mikel Valentziaga eta Juri Bertxitxe aurten izango diren, bi eskerregal jokalariak, nolako eskerregal defentsa izango duena aurtengoan talde zurigorriak, eta honekin bukatu da partida. 1-6, Arenas eta Atletiken artean, hor ikusten dugu Atletikeko zalego gazteena, bere idoloen kontaktuaren zain, kamisetaren bat gaurkoan eramango du baten batek. Edondola 1-6, bezarkada baita ere Olaizola eta Garitano entrenatzaileen artean. Bagenioen, markagailua Arenasek iriki duela, Matadorren bitartez, ondoren lehen zatian bertan. 1-1 lortu du Aritza Durizek eta bigarren zatian etorri da festivala. Irudietan ikusten dugun Raúl Garziak 1-2 lortu du, 1-3 Iñaki Williamsen ardura izan da, 1-4 partidako irudia esango dukenik. Ibai Gomezek eginiko falta jaurtiketa zoragarria, 1-5 Inigo Vicentek, Atletikoko lehen taldearekin lortu duen lehen gola eta 1-6 zerrenda iztearen ardura berriro ere Iñaki Williamsentzat. Hauxe izan da guztia, 1-6 honekin bukatuko dugu gaurko estreineko partida hauxe. Atletiken aurre denboradako lehen partida, bihartik aurrera Alemaniako egonaldia irekiko du talde zurigorriak eta hurrengo partida larun batean bertan izango da Paderborn 0-7 aurka jadanik Alemaniako egonaldi horren barnean. Besterik ez gure aldetik, eskerririk asko eskainiriko arreta guztiagatik, agur terdi fadurako futbol zelai honetatik. Arenas Getxok irabaziriko kopako finalaren sortzean Borussia Mönchengladbachen aurka ere jokatuko du, ondoren Numantzia, West Ham eta Racing izango dira historikoa. Jokalari gainean zituela, ezin arriskurik egin, adi, Aritza Durizek baloia irabazi Lopezen inguruetara iritsi da, baloi luzea, Gaizka Larrazabalen korrikaldirako, Gaizka Larrazabalek baloia bereganatuko du, Inigo Kordoba errematerako eskaintzen zaio, baita Aritza Duriz ere, Aritza Durizen errematea, lastima, eta balio gabetutako gola dugu. Bueno, jokaldi dugu, Iker Muniain, jokoa zabaldu, Kordobak berriro ere Muniainentzat, lastima, eta hortxe errematea, Gaizka Larrazabalek, Iker Muniainak eta berriro ere
Egal jokalariaren erdiraketa Gaizka Larrazabale kontrola ezin hobeto gauzatu, erdiraketa edo jaurtiketa ez da horren ona izan, bien bitartean Unai López. Arenas jokatzen, nik esango duke hause dela Arenasek izan duen baloia betza, eta nolako gola! Nolako gola, Arenas! Nik esango duke hause dela Arenasek izan duen baloia betza, eta nolako gola! Nolako gola, Arenasek sartu duena! Gaur egiteko espazioarekin, burua altxatu. Ea zer egingo duen, jaurtiketa egin dezake lastima, eta gola! Eta gola! Era, Arenasentzako izango da, Leonarrek jaurtiketa gauzatu dezake, kanpora. Nolako uke... Eta orain erdiraketa, Inigo Kordobak nolako errematea egin duena. Ere erremate hori bilatzen. Errematea gauzatu du, eta Inigo Vicenterekin jokatu, baloia jeitsi, erdiraketa oso ona da, eta Raúl Garziaren erremate hori. Taldea, hause. Bundesligara, Alemaniako ligara, adi, bien bitartean. Raúl Garziak baloia berreskuratu baitu, eta gola! Gola! Gol! Raúl Garziak. Ligara, adi, bien bitartean. Raúl Garziak baloia berreskuratu baitu, eta gola! Gola! Gol! Bat eta bikoa, Raúl Garziak. Eta iaskoan ere erakutsi zuen, lehenik eta behin Gaizka Garitel noberarekin. Eta ondoren bien bitartean, Hortxe Williams, eta gola! Gol! Bien bitartean, Hortxe Williams, eta gola! Gol! Iñaki Williams! Lortu duena, Ibai Gomezek bien bitartean. Esia gainditu, baina ezin izan du Fiden. Saiatuko dute. Nolako gola Ibai Gomezena! Nolako gola! Angeluan bertan jarri du gola. Baloia jokoan jarriko du, erdiraketa. Ez da txarra, errematea, kanpora! Oinetara iritsi da, Ibai Gomezek erdiraketa gauza dezaken. Izan du Sanzetentzat baloia utzi, Sanzetek atzean utzi bere markatzailea atzera, eta Inigo Vicenteren gola. Bat eta bostekoa, gol! Baloia utzi, Sanzetek atzean utzi bere markatzailea atzera, eta Inigo Vicenteren gola. Bat eta bostekoa, gol! Hortxe ikusten dugu beste aukera bat izan dezake Vicente berak, baloia utzi. Iñaki Williams entzat eta gola! Nolako errematea, nolako... Hortxe ikusten dugu beste aukera bat izan dezake Vicente berak, baloia utzi. Iñaki Williams entzat eta gola! Nolako errematea, nolako odolotza! Iñaki Williams baloi oso loratu iritsi zain. Kanpora! Nolako jaurtiketa? Intentzio guztiarekin,